fusilatu dabiela angulo bat. Bai, angulito. Angulito, Horren historia badakizu zer? Gizon hon bat zala eta paper... Historia, berak kalestegia gorri denporan, beste azkeniko izan zen. Durugon zan, nik kalestek ondizen enteiko bat, detenidu, kamidien, da berreztik eta guiltan detenidu kamiokaria, hilteko dara izela, abadineko hemen zubizen, buru bota eta kamioet desaltea. Jaime Zuloa. Gero nero enkarrego izan urtea zuen. Konstruzioa. Txarrik izatea. Txarrik izatea. Jaime Zuloa. Kuen zan, eta monitxeruneko bigarrengo zuero. Da gabi ikuzban atekoten eta monitxeruena. Da gaba itaben hartotzan. 3 egunetan. Da egunez, hora eta monitxerun etxera. Baina zan etxeran ziren arrebien zuen horren ama, etxeran ziren kontatzen ziren arrebien ama. Da kuntzan angulitxoana. Da angulitxo izatzen sepastan den. Egun nien, arabeta barbun da, eure beha. Konpidez. Angulitxo hartu trajiat, sombrerua, da gauzak, eruen juenara, jantzi sombreruaz da trajiaz, hartu kotxien da barko eroa. Da salbau. Angulitxo. Da gero, bera inorako orduko, eta bera hilakago. Zer zen angulo hori? Angulo, Bilbotarra zen. aberatza, izetez, orduke poroga aberatza. Txalentateko zen, nago daño, da? Bai, baina zer gaitik hila bien, zer zen, Partido Nacionalista? Nazionalisti izalako. Eze kargu politikoren bat euken edo... Ez da pentsetan. Ez da inoz entzun. Ez da hori zentu izan. Hori ez, neuk ez da entzun, kargu politiko egitea. Nazionalisti izan bai. Nazionalisti izan da kategoria handiko izan Bilbon, da alde guzti demene. Ona, gizon hon bat, ni beti entzun dut ezien hori. Ezala, da hilabien. Hori, izetez, Abainon bizi zan edo gerra pasatzen egon zan Abainon? Abainon udan etortzen. Udan etortzen zan. Bizi Bilbon.